Ongi etorri lansarean topaketa honetara. Badakigu beste 11 ekintza zeudela egiteko, eta eskerrik asko hona etortzea aukeratu duzuen hoi, eta baita ere streaming bidez jarraitzen zaudeten hoi. Bai Euskadi Elkarteak eta EHUk elkarlanean antolatutako topaketa da hau. Unibertsitatean sartzerakoan, askotan urrun ikusten da lan mundua, lanera iristeko momentu hori, eta lan munduan sartzeko kezkez, eta ikasketak amaitzean dauden aukerez, eta horretaz guztiaz hitz egingo dugu gaurko topaketa honetan. Lana bilatzeko orduan, bide eta baliabide ezberdinak daude, eta horietako bat aurkeztuko dizuegu segidan lansarean lan ataria. Topaketa honen antolatzaile den Bai Euskadi Elkartearen proiektua da lansarean, eta gaurko solasaldiekin hasi aurretik, elkartearen lanaren eta haiek kudeatzen duten lansarean lan atariaren berri emango dizuegu, dizue Leire Luengo bertako teknikariak. Ongi etorri Leire. Kaixo denoi. Piztu. Kaixo denoi, Bai Euskadi Elkartean lan munduan Euskararen erabilera areagotzeko eragin nahi dugu. Eta horretarako Euskaraz eroso aritzeko espazioak, proiektuak eta tresnak eskaintzen ditugu. Bideotxo bat ikusiko dugu hain. Gure proiektuen artean, batzuk hor bideoan ikusi dituzue, baina badaude lansarean lan ataria, Bai Euskarari ziurtagiria, enpresarean, euskaragileak, elkarrengandik ikasi solasaldiak, baina informazio gehiago edo nahi badezute, sartu baieuskarari.eus web horrian. Eta guain pixkat azalduko izuet lansarean lan ataria zer dan. Lansarean Bai Euskarari Elkartetik kudeatzen den euskara hutsezko lehen lan ataria da, eta enpresa eta profesional euskaldunak ezagutzeko aukera errezten du. Lansareanen inguruko bideo motz bat ikusiko dugu hain. Konturatu ginen, lansarean ataria oso eraginkorra zela eta kurrikulum ugari jasotzen genituela. Ikasten nuen bitartean, nire lehenengo lana lansareanen aurkitu nuen. Gure helburuetako bat da pertsonen garapena eta lanpostuen sustapena. Badakigu lansarean.eusen bilatzen dugun hori erraz aurkituko dugula. Pertsona trebatuak gure proiektura erakartzeko tresna bikaina izan da Ikerlan Ikerketa Zentroarentzat. Lansarean lan atariak baldintzatzea eta betetzen zituen pertsona aurkitzen lagundu gaitu.
Berria euskarazko komunikazio taldea da eta langile kualifikatuak behar izaten ditu. Lansarean atariak eskaintzen digun hautagaitza sare euskaldunak asko errazten du aukeraketa prozesua. Nik betidanik garbi izan dut nire lan ibilbidea ere euskaraz garatu nahi nuela eta horretarako lansarean.eus atari ezinbestekoa iruditzen zait. Bai Euskari Elkartea enplegatze agentzia da eta agentzia izateak lan merkatuan bitarteko izatea baimentzen digu. Eta, jada, ikusten dezuten ez hor, 7.000 lan eskaintza baino gehiago argitaratu dira, enpresa eta profesional euskaldunak harremanetan jartzeko tresna bikaina da beraz lansarean, eta, uste dugu zuentzako etorkizun hurbilean edo tresna aberatsa eta erabilgarria izango dela. Atarian, enpresek jartzen dituzte lan eskaintzak, lehenengo horrian sartzen zeatenean lan eskaintzak horra aurkituko dituzue, eta horretaz gain, lan eskaintza publikoak ere biltzeko atal bat badago. Lansarean lanaterian sartuta, hor ezkerretako panealen ikusten dezuten bezala, badaude beste zerbitzu batzuk, orientazioa, lanabisuak, formakuntza ikastaroak, material biltegia edo galdetegiak. Lanbide orientazioan, atal honetan, laneratze prozesuan lagungarri izango zaizkizuen artikulo eta informazio desberdina topatuko dezue. Beste prestakuntza ikastaroak ere biltzen ditugu, eta bertan, zuen kurrikuluna osatzeko eta zuen formazioa osatzeko ikastaro desberdinak topatuko dituzue. Nola erabili edo, webgunean badago atal bat, lansarean lanataria nola erabili edo errazten edo erakusten duena. Bertan, bideoak eta gida bat topatuko dituzue, eta animatu, begiratu eta hasi erabiltzen. Lanatarian, lehenik eta behin lanataria erabili izateko hautagaia naiz atalean izena eman behar dezute eta alta eman behar dezute. Alta eman ondoren, kontuan sartu eta panel nagusian sartuko zarete. Bertan, zuen datuak eta sortu eta aldatzeko aukera izango dezute, eta horretaz gain, panel nagusi horretan, gauza edo desberdinak egiteko aukera izango dezue. Batetik, zuen kurrikulunak azken hilabetetan izan dituen ikustaldiak ikusteko aukera izango dezue, izena eman dezuten lan eskaintzan zerrenda ere ikusteko aukera daukazute, lan abisuak kudeatzeko aukera, azterketa ofizialetako materiala igo eta deskargatzeko aukera ere topatuko dezue. Eta, lan atari honek dakan beste aukeretako bat da, zuen kurrikuluna egiteko aukera daukazutela. Kurrikulun eredu desberdinak igo ditugu, eta bertan eredu desberdinak sortzeko aukera daukazute, lan eskaintzetara igo ahal izateko. Eta, hau da pixkat lansareanen inguruan azaldu nahi genizuena, baina, egokiena da bertan sartzea eta, izena eman eta, probatzea. Eta zen gauza, idatzi guri eta galdetu, zalantzaren balin baukazute, eta azalduko dizuegu. Gero leirek igual ez dago esan, baina oposaketak eta oposizioak direla eta badago horre material biltegi oso ona, materiala, azterketetarako materiala eta biltzen duena, azterketak euskaraz egiteko, eta nik uste dut, igual, hori zabaltza ere badela ona, ez? Azkenean lan handia egiten ari dira hor batzuk materiala eta biltzen, eta nik uste dut gauden momentuan ere ez leire, ez dakite... Bai, hortan aigea, saiatzen oposaketa desberdinetako materiala, euskarazko materiala jasotzen. Begiratu eta gainea guretzako ere interesgarria da, zuetako norbaiteken material hori euskaraz badauka, igotzeko
proposatzen zuegu, eta, bueno, hori, eskerrik asko. Bueno, jarraitzuko dugu, eskerrik asko Leire, bai. Topaketa honekin, eta hasieran azaldu dizuegu, ez? Pixka bat zergatik antolatugun topaketa hau, baina zer egingo dugu zehazki. Bueno, aurki lan mundura salto egingo duzuen hoi, zuzenduta dago topaketa hau, eta etorkizuneko langileek izan beharreko ezaugarriak aztertzea du helburu. Eta aldi berean, lanbila ari zareten ontzat, euskarak prozesu horretan izan dezaken balio erantsia edo aztertuko dugu. Alde batetik, etorkizuneko langileak izan beharreko ezaugarriak identifikatuko ditugu, enpresek bilatzen dituzten profilak, baloratzen dituzten gaitasunak eta hautagaiak aukeratzean kontuan hartzen dituztenak aipatuko ditugu, eta laneratze prozesuan euskararen balioa ere aztertuko dugu, ezta? Esan dudan bezala, giza baliabideetako aholkulari baten eta ekintzaile baten esperientzia entzungo ditugu lehenengo, eta ondoren laneratze prozesuan izan ditzakezuen zalantza horiek argitzeko enplegu teknikari bat eta orientatzaile bat ditugu gaurkoan hemen. Eta bakoitzaren azalpenen ostean, zuek galderaren bat edo baduzue, eskualtza eta mikroa pasako dizuegu eta egin galdera lasai, bai? Eta hasiko gara, lehenengo hemen ditugu Antxeta Nor eta Amaia Perez de Arriluzea, etorri biok. Kaixo. Xeri, bat alde baten eta beste. Bai. Bueno, hemen ditugu Antxeta. Kaixo, egunon. Eta Amaia. Kaixo, egunon. Ongi etorri bioi. Antxetarekin hasiko naiz. Ondo. Bai? Zu, giza baliabidetako aholkularia zara ate asesorez aholkularitza enpresan. Bai. Azaldu guzu pixka bat zure lana, zer egiten duzun? Guk gure lanan, esatu dugu denetarek egiten dugula, giza baliabidekin zerikusia daukan edozein gauza egiten dugu. Horrek ze esan nahi du, egiten dugu lan asko entitate publikoekin, bai lan postuen balorazioak egiten, estrukturak aldatzen laguntzen, alkate eta herri txiketako alkateei, erakunde publikoetan ere laguntza egiten dugu politika retributiboak diseinatzen, jendea hautaketan laguntzen dugu ere, egiten ditugu ere, hautatze prozesuak, bai enpresa publikoetarako eta bai enpresa pribatuetarako, eta orduan oso ohituta gaude hautagaiekin egotera. Ze gure lanaren bestalde bada ere, elkarrizketak egitea hautagaitza prozesuetarako. Orduan, ohituta gaude jende mota guztia ezagutzera eta ikustera. Gaur egun zer hartzen da kontuan langilea kontratatzeko orduan? Batez ere zer esango zenuke hola? Konfidantza. Bai, pertsonak kudeatzen dituen edozeinek bilatuko duen kompetentzia izango da konfidantza. Jendeak edo jendeak kudeatzen dugunok nahi duguna da lasailo egin, eta horretarako konfidantza ematen dugu norbait, fitxatu beharko genuke. Badaude ezaguera teknikoak, badaude gaitasunak, gauza asko, baina azkenean guztiaren konpendioak konfidantza eman behar digu, norbait fitxatu alizateko. Batez ere hori. Eta gaitasunen arloan, zein izango zenuke? Hori da... Desiratuena edo. Bai, gaitasunen arloan mundu arroza izango balitz, eskatuko genuke aldagarritasuna moldatzeko moldagarritasun hori menperatzea, baina benetan, elkarrizketa guztietan jendeak esaten digu, ni naiz oso moldagarria eta, naiz crack bat, egin ditzaket 1000 gauza aldi berean, hori esaten baduzu, defendatzeko gai izan behar zara. Zezan nahi dut honekin. Neri esan moldagarritasun gaitasuna dukazula, 20 urte badaramezkizu gauza berdina egiten, adibidez, ez? Zerbait esaten baduzu defendatu behar duzu elkarrizketa batean. Eta berdina, ez? Polibalentziarekin edo alakoekin. Neri polibalentea, nik esango nuke, euneko elkarrizketetan, hautagaiek, esaten dutela oso polibalenteak direla. Eta berez
benetan polivalenteak direnak ez dira gehiagizkoak. Esango adibide bat kontatuko dizuet, nik berez turismo ikasketak egin nituen, gero master bat egin nuen, gero beste giza baliabide master bat, eta gero aurrerago beste ikasketa batzuk. Baina nik nire karrera hasi nintzen turismo arloan, gero giza baliabidetara pasa nintzen turismo arloarekin lotuta, gero pastelgintza gustatzen zitzaidan, eta pasteleria bat ireki nuen, ikasi nuen sukaldaritza, eta ireki nuen pasteleria bat, izan da naiz ere langile publikoa, ze momentu batean esan nuen, bueno, lan mundua da kaka bat, joango naiz entitate publiko batera lanera, ez? Horretarako euskara ere oso baliagarri izan zitzaidan, eta langile publiko izan da gero autonomoa izan nintzen, eta gero ja berriro giza baliabide mundura itzuli nintzen, ez? Orduan, nik esango banu polivalentea naizela, ikusten dela, egin ditu gauza berezi asko, desberdin asko, eta guztietan egin aldut izan dudan, edo ahal izan dudan oberen. Orduan, horren bila gabiltza ere, zerbait esan nahi baduzu zure buruari buruz, lehenengo ezagutu behar duzu zure burua, zure buruari ematen dizkiozun ezaugarri horiek egiaztatzeko. Ze elkarrizketatzailea ona bada, normalean galdetuko dizu. Zuk zure buruari uste duzunaren gainean. Eta polivalentzia horretan, ez dakit, ze beste perfil eskatzen dira gehiago, ez dakit, ikasketa jakin badutenak. Bai, behitu, ez dakit goratzen zaten, duela urte gutxi batzuk esaten ziguten faltako zirala, pila bat profesional, eta azkenan falta zizkigunak dira kamareroak, edo tabernatan lan egin barrekoak, eta kamioi gidailariak, ez? Baina, baditugu benetako arazoak, IT profilak bilatzerako orduan, programadoreak edo programatzaileak, programa garatzaileak, baditugu arazoak ere zuzenbiderekin ikasketak lotuta daudenean ere, edo lanak lotuta daudenean ere, hori, letretan, baina batez ere teknikariak. Eta arazo oso latzak ditugu ere, betiko lanak izan direnak ere kubritzeko moduan, adibidez ez dakit, elektrizitate esperientzia daukan norbait, edo mantentze lanak burutzeko gaitasuna daukan norbait, ez? Azkenean badaude ere, igual ingenero asko, baina gero praktikara edo lurrera ekartzea ikasi dugun hori, edo karreran irakatsi dugun hori, irakatsi duguten hori, oso zaila izaten da. Eta orduan, azkenean, esperientzia faktore hori askotan moto geratzen zaigu, baina jende guztiak ikasi behar du, hasi que? Bai, perfil teknikoa gehienak. Bai, eta enpresek perfil teknikoak eskatzen dituzte, baina gero lana bilatzera doar pertsona horrek zer eskatzen du? Asko eskatzen du. Ez, nabaitzen duguna da, gazteek edo gazteak ez zaudetela prest, segun eta zein lan baldintza onartzeko, asko izan ditugu penuriak lan munduan hasteko, eta egia da orain oso argi daukate ze lan baldintza mota nahi dituzten. Bai ordutegi aldetik, bai soldata aldetik, bai eskubide eta betebehar aldetik. Orduan, alde horretatik, nik uste dut eskatzea hona dela, azkenean horrek ere gauzatzen du aldaketa ematea. Enpresen aldetik ere, azkenean enpresa guztiek nahi dute ahalik eta merkeen, oberen eta egokien. Baina badago hor bitarteko bide bat eta hori dut guztion lana dela. Hizkuntza aldetikan ere, kuriosoa da, baina ez dago jende gehiegi euskara duenik kurrikulumean jarrita, gaitasun moduan. Eta horrek harritzen gaitu asko. Euskara dakitenen gehiengoek amaitzen dute enpresa edo erakunde publikoetan lanean, eta hori gero enpresa pribatuan asko nabaritzen da. Eta enpresa pribatuek erakunde publikoei zerbitzu eman nahi dugunean hori nabaritzen dugu. Gure artean euskara dakitenek ez direla gehiegi. Ingelesa hori bai, jende guztia jartzen du ingelesa, kurrikuluman dana dakizute ingelesa. Hori bai, gero galdera bat erantzun ezin, baina euskara ez du inor jartzen. Eta askok hitz egiten dute. Edo duzue, eta ez dago hor, Orduan nik horri emango nioke balioa. Ze horrek ere enpresa askoi
irekitzen die beste zerbitzu bide bat. Eta gainera errespetua azaltzen da ere euskaraz mintzatu nahi duten hoiekiko. Esango zenuke orduan euskarak ematen duela balio erantsi bat lana bilatzerakoan? Dudarik gabe. Bi profil antzerakoen artean, batak euskara izango balu eta besteak ez, noski euskara duenera joko genuke. Beti. Enpresa pribatuetan ere bai. Bai, eta gure kasuan nabaritzen dugu, azken urte honetan euskaraz eman diren lanak gehiago izan direla. Eta gehiago izango dira ziurazki. Bai. Eta etorkizunera begira, zer esango zenuke, ze gaitasuna izan beharko lukela etorkizuneko langileak edo lan munduan sartzera doan langile horrek? Kontestuaren jakituria, jakin behar dugu Euskal Autonomia Erkidegoan enpresa gehiena txikiak direla. Enpresa txikiek ere badituzte gauza on pila bat, malgutasunean adibidez, oso erraza da erabakiak hartzea eta gauzak aldatzea pertsona gutxi daudenan enpresetan, baina bestalde ikusten dugu hautagaiek normalean badaukate enpresa handi ideia hori, eta nik uste dut jakin behar dugula hemengo enpresa gehienak txikiak direla, eta horrek aukera pilo ematen dituela, baita profesional moduan hasteko, ze horrek, ez dakit, uste dizu bide bat ere hasi ahal izateko enpresarekin batera, eta bestalde nik uste ere freskotasuna ez dela galtzen. Horrek, bideratzen digu, nik uste dut oso profil anitzak eukitzera ere, eta polivalentzia hori benetan gauzatzera. Orduan, besteengandik ezberdintzeko, zein aholku emango zenuke? Besteengandik hautagai moduan desberdintzeko, esango nizueke zuen burua ezagutzea, ahalik eta hoberen, jakiteko ze gabezi dituzuen eta horietan lan egin ahal izateko. Eta balio erantzi moduan, nik uste dut gaurko gazteetan asko apreziatuko genukeela konpromisoa. Ze gertatu izaigu, azkenean fitxatzen dugu norbait, elkarrizketan jende guztia da oso konprometitua eta gogo asko ditu, baina gero igual hasten da enpresan lanean eta irauten du iztagit, esan, 8 hilabete, hasi dalako ja beste gauza bat bilatzen, hola, eta horrek ere, norberaren balioa jakitea ez dago gaizki, baina niretzako konpromesua da garrantzitsuenetarikoa. Bai. Ez dakit, norbait galderaren baduen antxetari egiteko, edo zerbaitekin ez dago ados, eta... Bota, lasai. Bota, lasai. Ez dakit, Amaiak zuk zela ikusten duzun, zu ekintzaile zara orain, ez da? Bai. Bai. Eta zela ikusten duzu egoera, antxetak esan duenak edekin ados edo zerbait gehituko zenuke? Guk gure oraingo proiektuan ez daukagu kontratatzeko asmorik, orduan ez dut pertsonekin horrela lan egiten, baizik eta beste maila batean. Ez dakit entzuten den, ondo entzuten da? Eske, oi, soltau da. Entzuten da, ez? Gehiegi, bale. Utziko autorrela, bale? Bestela. Bueno, guk pertsonekin beste modu batean egiten dugu lan. Makurtuko naz. Bueno, nahi dozu moduan, bai, aurkezpena egin dut batez ere gauza batzuk bertan agertzen direnak erakusteko, baina bai nahi duzu moduan. Nahi duzu jartzea? Bai. Bueno, esaten ari nintzena da, pertsonekin egiten dugula lan, baina beste maila batean, batez ere bezeroak diren pertsonak dira, ez dira kontratatu behar ditugun pertsonak. Eta, bueno, hau da portada, galtuko duzu zergatik hainbeste kolore eta txerimbolo. Bueno, niri Tetrisarena inspiratzen da, batzutan lan mundua eta bizitza orokorrean dituzu pieza batzuk, eta zuk ez duzu aukeratu ze pieza dituzu. Batzutan baliteke, gehienetan bakarrik daukasun aukera da zelan enkajatuko dituzun pieza horiek. Eta lan mundua hori da, gehien bat. Bueno, hori izan... Polivalentzia ere bada hori, ez? Pixka bat, edo? Bai, bueno, a ber, segun zelan ulertzen duzun polivalentzia, baina ulertu behar duzuna da moldagarritasuna izan behar duzula, egoerara, pertsonetara, eta hori zure burua ezagutu behar du, zure burua ezagutzaren oso zaila da. Denek ez dute egiten ariketa hori,
baina, bueno, hori ja bakoitzaren. Guztiok uste dute ezagutzen dutela euren burua, baina gehienetan ez da hala. Bai. Bueno, hauek dira gaiak, proposatuta ditudanak, eta, bueno, udanen zer egiten dugun, labur bilduz pizka bat. Udan da, oraintxe kooperatiba txiki bat, orduan, bi ikidez osatuta dagoen kooperatiba txikia da, eta batez ere egiten duguna da datu masuen kudeaketa. Antxetak egiten du lan pertsonekin datuak kudeatzen ditugu, eta datu horien atzean pertsonak egon litezke edo agian ez. Baina gehien bat dira datuak. Orduan, datu masiboen analizia, igual baten bati burura datorkio zerbait, nahiko konplexua den lana da, ez bakarrik datu masiboengatik, baizik eta datu hauek zelan prozesatzen diren tresnak eta teknikak erabiltzen ditugulako. Orduan, zer egiten dugu horrela oso laburbitutala puntutan? Gizarte zientzia konputazionala, horrela deitu dugu, orain dela 2 urte, oraindik ez genuen horrela deitzen, ez genekielako zelan definitu laburrean, baina laburbilduz hori da. Ikerketa zientifikoak egiten ditugu, datu gehienak sozialak direlako, orduan gizarte zientziaren arloan sartzen ditugu. Konputazionala zergatik? Ordenagailuarekin kudeatzen ditugulako datu guzti horiek bestela, ezinezkoa litzateke. Gero, zer gehiago egiten dugu? Sare sozialen analizia. Sare sozialak datu sozialak dira. Analizi estatistikoak gauza bera. Eta gero, adimen artifizialeko ereduen bidezko analizi semantikoa eta analizi mota ezberdinak. Semantikoa jarri dut, baina, mota ezberdinetakoak dira. Eta igual, burura datorkizue machine learninga, deep learninga, eta horrekin egiten dugu lan, bai? Ez naiz oso tekniko jarri nahi, ze igual jendea galdu egiten da, eta azken finean da idei orokor bat izatea. Orduan, zer da datu analizia? Gaztelezko analitika de datos, deitzen dena? Hori da, bai? Arlo honetan, pioa gauza sartzen dira, eta nik gurpila hau sortu dut, gutxi gora bera ulertzeko hau ziklo bat dela, negozio ondo ulertu behar dela, edozin negozio dela ere, eta ikerketa lan bat bada, ikerketa galdera ondo ulertu behar dela, arazoa ondo ulertu behar dela, eta hortik abiatuta, gure lana orokorrean da, datuak lortu, data mining zitzaion oneri, baina horregatik jarri dut parentesi artean, datuak lortu eta kudeatu egin behar ditugu, datuak garbitu, egituratu askotan, ez datozelako egituratuta eta datuak analizatu, datuak biztaratu, datuen komunikazioa egin behar da ondoren, eta ekintzara jo. Zer da hau guztia? Gure lana egunero. Denbora gehiena, inbertitzen dugu batez ere datuen lorpenean, datuen garbiketan eta analizian. 2, 3 eta 4 puntuetan. Eta gero, bertan ikusten dituzuen logotipoak, gira erabiltzen ditugun tresna guztiak. Tresnak eta honekin lotuta haien lenguaiak. Python, SQL-a eta abar. Eta, zertarako balio den bakoitza gauzaz berdin pilo bat egiteko. Ez dakit, noizbait entzun dituzuen programa hauek, ChatGPT azken aldian dabil asko gerra emoten, eta, baina ChatGPT da adimen artifizialeko tresna oso baliagarria, eta hemen sartu behar dut disclaimerra edo, ChatGPT ez du balio bakarrik etxerako lanak egiteko. Ez badakizu zer ematen dizun ChatGPTek, ez badaukazu arlo horretan jakintza maila nahiko handia ChatGPTek engainatu alzaitu. ChatGPTek askotan ez ditu adibidez iturburuak ematen. Asmatu egiten ditu. Orduan, kontu zibili ChatGPTrekin, ChatGPTek honen baliagarritasuna da zure lana azkarrago egiten laguntzen dizulak, baina ez badakizu zure lana egiten ez dizu lagunduko. Eta gero ja, puntu modura, grafo baten adibidea jarri dut hor txikian, hori da datu biztaratzen mota bat, eta honekin guztiarekin egiten dugu lan. Datu kudeaketa hau eta askoz gehiago da. Eta batez ere egiten duguna da, enpresentzako baliagarriak diren datuak, edo datuei zentzua eman. Business intelligence deitzen dena, enpresa inteligentzia deitzen dena euskaraz, hori sortzen dugu datuetatik. Eta horregatik dain konplexua hau, eta saiatu izan naiz horrela irudikatzen ea laguntzen duen, baina ez da bat ere erraza. Orduan, norbaitek galderari badu geroago edo oraintxe bertan,
bota lasai, bai? Nik doka galdera Esan. bat. Eta adibidez, ze galderari erantzun diezaiokezue zuek? Ez dakit, azken aldean eduki duzuen kasuren bat edo... Ba, nik gogoratzen dut bat oso ja grabatuta geratu zaidana. Claro, galdera motak izan daitezke edozein, segun enpresa mota, segun ikerketa motaren arabera. Baina hau da, Dinamarkan dagoen enpresa bat, eta bere garaian, bueno, labur bilduta esango dute, datu pilo bat biltzen dituzte enpresek. Gaur egun era digitalean datu masiboak hori da, datu bilketa pilo bat dituzte, eta batzutan, ez dakite, zenbateraino baleagarriak diren datu horiek, zenbateraino ondo dauden datu horiek. Eta turri zitzaigun enpresa bat esan ez, daukagu 1.000 sarrera dituen datu base batean datu pilo bat, eta jakin nahi genuke zer egin honekin. Baina galdera da, zer espero duzu datu horietatik? Zer lan bildu dituzu? Zer den? Hau daukagu, mesedez, erantzun, bai. Datuak biztaratu, errebisatu pizka bat, eta ikusi zelan datu gehiena errepikatua zen, txarto zegoen, eta azkenean, 1.000.000 lerrotatik, 70.000 baino gutxiago zen benetazko datua. Zertarako nahi zuten datu hori enpresa horretan? Aplikazio bat egiteko gerora. Baina, klaro, haien perspektiba edo ikuspegia zira batean zen, 1.000.000 datu ze ondo, honekin ditugu pioa gauza. Baina ez badakizu zer daukasun benetan, ez daukazu ezer, azken finean, konprobatu zer daukasun lehenengo, gerora, diru gehiago gastatzeko edo ez, egin nahi duzun aplikazio horretan. Eta esan genian, uste dut ez dakazula inbesteko daturik eta zure datuaren kalitateak ez dizula emango egin nahi duzun aplikazio hori egiteko. Orduan nik esango nizuke, arazo azken finean zen, nagusiak ez zuela dirua gastatu nahi programa batean hori hobetzeko. Orduan, analiz honetan, diagnostiko pilo badaude, enpresa horren antolamenduan sartzen zara esan ez, hau egin beharko zenuke nahi badozu, luzatu aldugu lan hau, eta azkenean, ez utzi, guzi dugu daukaguna ez duela balio. Nahi duguna egiteko, ez dugu gehiago gastatuko honetan egingo duguna da gure datu bilketa hobetu. Datuen arkitektura, hau bai asko entzuten da, datu arkitektura da datu basetan eman behar den eraikuntza. Horiek asko eskatzen dizkigute ere. Business intelligence datuak edo analizatzeko jendeak pertsonak eskatzen dizkigute askotan ere enpresek. Zuk esan duzunagatik, ez? Badaude enpresa asko datu pila dituztela eta ez dakite zer egin datuekin edo datuen kalitatea kaskarra da eta ez du ezertarako balio. Eta hori zuek egiten duzuen lana da kriston balioa. Bai, baina enpresa askok ez dakite. Ja, hori gertatzen da asko, baina zer da, zertarako, zer da hori, business intelligence, claro, ingeles ez datu espresio gehienak eta azkenan dinozu, baina zer da hori. Negoziarako baliagarriak diren datuak, baina, claro, datu horiek kudeatu behar dira, eta hori da guk egiten duguna. Eta enpresa gehienek ez daukatu, hau, haien enpresan, badituzte datu analistak, bai, baina beste maila batean egiten dute lan. Osea, aholkularitza eskaintzen duten enpresetan, haien analistak ez dute menderatzen. Ze, azkenean guk hau menderatzen ikasi behar izan dugu. Hau ez da bapatean horrela etorri. Eta nire formakuntza, eta sartuko nahi jaurrengo diapositiban, nire formakuntza berez ingeles filologia da. Eta guk egiten duguna, gure lanean egunerokotasunan badauka zerikusi pizka bat ingeles filologiarekin eta gero irakaskuntza master, hezkuntza plangintza grandokoarekin eta plangintzan, egin behar duzun diagnostiko plana eta implementazio hori eta berriro ziklo bat, horrekin badauka zerikusia, baina ikasi behar izan ditugun lenguaia eta estatistika eta barrekoak, eta formakuntza gaigarriak, hori zure kabuz egin behar izan dituzuen gauzak dira, zure lana hobeto egiteko. Ze, klaro, noski, ez duzu edo gauza egingo dozen modutan. Bestela, non dago balio erantzia? Zuk egiten duzuna horrela egiten baduzu, horrelako beste hon daude zure atzetik. Orduan, karo, gure balio egarria badago horretan, gehi hizkuntzetan, euskararekin lotuta antzetak esan duen moduan. Eta, nik egin dudana da, nik falta nuena gain hartu, ikasi. Eta hizkuntzarekin zerikusia daukaten, programa eta lenguaiare askorekin lan egiten badugu ere, Deep Learningarekin daukazuen LP deitzen den, Natural Language Processing deitzen den, lenguaia naturalaren prozesamenduarekin egiten dugu lan ere bai, ze azken finean datuak askotan badira testuak eta bar. Horrekin baduka zer ikusia, baina gainerakoarekin gutxi. Orduan zegin behar duzu pila jarri. Hau egin nahi duzu,
dakizuna gehi gauza gehiago ikasi behar dituzu bestela, azkenean da profesionaltasuna, ez? Bai. Bestela motz geratzen zara. Bai, klaro, eske, karreran ikasi duzuna da, oinarri bat, baina gehienetarako ez da nahikoa. Eta ez da bakarrik lan esperientzia, baizik, eta lan esperientzia bitartean konturatzen zara, hau egiteko hau ikasi behar du, baina, formakuntza gehienak doain dirak, esan nahi dut, kurtsoak dira edo ikastaroak dira, ez dira dana masterrak eta tituluak. Ikastaroak daude, doainek eta YouTubeen, hori bai, ingelesa menberatu behar dozu honetarako, ze euskararekin bai, globalizazioaren terminua aurrera eramatereko, ez da bakarrik globalizazio, baina bai, globalizazio esan dator, igual, zuk ikasteko, baina zelan aplikatuko duzu hemen. Hor, balioaren sartu behar duzu, hizkuntzekin, ikastaroekin, eta bar. Eta bertaratu, hortik ozeanoan dagoenarekin. Eta gero lan esperientzia, ni autonomo izan naiz, lehenengo, gero irakaskuntzan egin dut lan, azaleratu moduan, gero, network outside enpresan egin dut lan, bertan ikasten hasi nintzen datu analiziaren arloko guztia, eta formakuntzak egiten, eta pin, eta hau, eta orain eudanen gaude, hau, beste modu batean egiten, ze azkenean eudan network outsideetik etorri da, edo jaio den beste proiektu bat da, eta ikasitakoa implementatu dugu, gehigarri gehiago. Gero, nire ustez, ekintzaileak izan behar dituen, trebeziak edo gaitasunak, ez? Enpresa bat egiterakoan, enpresa zer da, enpresa bat diru, enpresa IKEA, ez? Enpresa txikiak lehen esan dugu, ez? Zer den hau, enpresa txikien mundua. Normalean lan talde txikiak dira. Orduan, lan taldean ikasi behar dozu, lan egiten ikasi behar dozu, horretarako oso gomendagarria da disiplinartekotasuna. Hau da, zu ingenierian aditua bazara, edo ingenieritzako gauzak egiten baduzu, beste disiplinekin lan egitea gomendagarria litzateke, eta aniztasun hori komunean jartzen aber zer egiten dakizun. Eta afinitate, hau da, saiatu behar zara, modu honak eta komunean jartzen roiona izaten, ze badaude enpresa batzutan oso txartu eramatzen direnak eta harremanak ez direnak obrenak eta horrek azkenean enpresan zena lan egiten duten badauka bere eragina. Orduan saiatu behar zara komunean jartzen eta proiektu aurrera ateratzen, ze azkenean ez da pertsonalitate kontua, baizik eta enpresa kontua danok. Aurrera matea, ez? Orduan, ekintzaile modulan ikuste dut garrantzitsuan dena dela saiatu datorkizuna alduzun moduan kudeatzen, formatkuntzaren bat barbaduzu ez izan beldur, egizu beldurra ematen du, enpresa bat egitea beldurra ematen du, baina ez dakizulako zer den enpresa bat. Hori da arazoa, autonomo izena dintzo, autonomoa bai, pertsona bat bere kabuz lan egiten duela, bere jakengo dau zelan kudeatu. Enpresa bat, zer da hori eta norekin, eta nola, eta autonomo egin behar naiz, horretarako badaude enpresa pilo bat aholkularitza eskaintzen dutenak, eta doainik, esan nahi dut, ez da dana dirua gastatu eta gero, bai? Eta, euskarak niretzako hemen daukan papera, esan duguna, azken fenean balio erantzia da, eta lehiarako abantaia eman aldizu. Ezke brilla esan duzu orduan. Baina, errepikatzen bat dugu mesua da izango da egia delako, ez? Bai, baina, esan nahi dena da, bezeroek eskertzen dute. Bai. Eta nien adibidez bezero modura bai eskertzen dut. Ez da bakarrik enpresa modura, eskertzen dut euskaraz aukerak izatea. Eta seme-alabak dituzunean ikusten duzu. Zenbateraino ez dagoen hainbestekorik. Ikusentzunezko munduan, pelikulak eta bar, garrantzitsua da. Baina enpresan munduan, helduen munduan ere bai da garrantzitsuan ikuste. Orduan niretzako hau gure lana euskaraz ere bai, eskainalizatea da euskaraz bizializateko gure ekarpena hemen. Internazionalki egiten dugu lan ere bai, baina da gauza biak. Zuk nabaritzen duzu probintzen arteko desberdintasuna euskara beharrarekin? Guk nabaritzen dugu Gipuzkoako enpresek adibidez euskaraz eskatzen dutela zerbitzua. Ez aldiz hainbeste Araban eta Bizkaian, baina ez dakit, zuek nabaritzen duzuen edo igual kasuistika konkretua gertatu zaigun. Gure bezeroen artean egon dira batez ere komunikabideak, orduan nahi jakina euskaraz. Euskaraz nahi dituzte txostenak, euskara gutxean, ez euskaraz eta gazterak. Eta horrela nahi izan dutenean, demagora Eusko Jaurlaritzarekin lan egin izan dugunen, klaro, euskaraz eta gazterak, baina euskarari lehentasuna eman izan da lehenengo euskara eta gero parean, zan nahi dut.
Baina, karo, zuk eskerretik eskumare urtzen duzu, orduan hemen euskara, hemen gaztelera. Horrela lan egin izan dugu eta guztut ondo doak egula. Gero, ekintzaile ere bazara, ez da, Amaia? Bai. Nola eman zenuen pauso hori? Ekintzaile izateko eta zure enpresa sortzeko? Ekintzaile modura zinintzen lan egiten izan ere. Ezen lehenengo publikoan eta gero pribatuan. Lehenengo pribatuan eta gero publikoan eta gero berriro pribatura. Ba, nire lehenengo erabaki izan zen, karo, 2013an, nire ikasketak burutuek eta gero, nire ikasketak burutzear nengoela esan nuen, lana nahi dut, nago jako koteraino ikasteaz, hainbeste, hain intentsibok ikasteaz, baina zer ingo dut? Ez inon ez dizute lanik ematen badizute beltzean, eta nik esan nuen, ez dut nahi beltzean lan egin nahi, edo ez, ja gehiago ez. Eta sortatu zitzaidan aukera, zan zieten, baina autonomo egin behar zara, bale, ikusiko dugu. Gainera, momentu horretan justu nire adineko jendearentzako zegoen aukera bat autonomo izateko, baina bonifikazioaren batekin eta zanuen. Aurrera. Eta gero jatorri zen gainerakoa, zelan fakturanek egiten diren, hori tita batean ikasten da, ez da inbesterako, baina horik esan da, galdu beldurra horreri ze hori da tramite bat. Gainerakoa da, zure egunerokotasuna aurrera ematea. Eta ez da inbesterako, izan ere, ekintzaile izanik, autonomo izanik, esan nuen gerora analize egiten konparatuz hezkuntza publikoan lan egin eta gero. Gero esan nuen, orain hezkuntza publikoan pizka bat. Ze, karo, beti datoz zure ingurunean esaten, autonomo baina, zego gorra ez? Eta kobratzen duzu, eta badokazu jendea zor dizuna dirua, ezen beste, ez da inbesterako, baten bat egon liteke, baina bere etxetik zoaz, eta jazta, horrek beldurra ematen badizu, hori ez da inbesterako. Gero ikusi nuen, lan publikoan, prekarietatea edonon egon daitekela, eta lan publikoan nire kasuan bintzat, pilo bat zegoela, eta orduan izan nuen, ni emetik noaz, badaramadaz publikoan lan egiten niula urte, eta hasi nintzen faltan botatzen aurreko fasea. Bertan bai ikusi nuena zen, lan asko egiten dozu, baina askotan bai gehiago irabazten dozu. Irabazien aldetik bai esaten dozu, gertalitek ez etxe, baina nire kasuan esan nuen, eski sartzen dituen, ordu hauek, edo gehiago, baina gehiago irabazten duen. Orduan, zan nahi dut, non dago hemen abantaila publikoan lan egitarekin? Aber, segun, bakoitzaren esperientzia. Nire esperientzia justu izan zen alderantzizkoa. Ez nuen ez ere konkreturik edo desenterik topatzen pribatuan, eta horregatik ni langile publikoa izan nahi dut. Eta egin nuen lan entitate publikoetan 5 urtez, baina asperten nintzen. Bueno, claro, es que bere mugak ditu. Desberdina. Bai, orduan horregatik utzi nuen, ez? Naiz eta hori, azkenean alde batetik zerbait galdu, baina etzako konpensatzen du. Claro, ni aspertu nintzen publikoan ere bai, irakaskuntzan publikoan lan egitea eta pribatuan zure kontura, talde txikiekin, zuk nahi duzun moduan zuk lan egitea, ez dauka zer ikusirik. Ez da konparagarria. Orduan, prekarietatearen aldetik, zer nik uste dut lehen antxetak esan du, kompromisoa sortzi hilabete egon da norbait gurekin, eta bapatean badoa beste gauza bat egiten. Igual beste gauza bat zeukan buruan. Horregatik, horregatik garrantzitsua dira ere espektatibak, ez? Isladatzea elkarrizketa batea, baina benetakoak izatea, ez? Esan Googleek esaten duzuen emaitze edo erantzun horiek eman, ez? Elkarrizketan bat egiteko, baizik eta benetako erantzunak ematea ere, zeuen espektatibak ere ondo argitu, elkarrizketa ikitzerako orduan, eta dituzuen galderak ere ondo isladatu, zalantzarik ez eukitzeko ematen zuzen pausuetan eta hartu ditzakezuen erabakietan ere. Izaki baten bate galderaren bat bali modokala, jaso eskua eta egin bai. Bukatzen jongo dela, beste zerbait gehitzeko edo... Eskerrik asko. Mila esker bioi. Bale, oso ondo, zuei. Antxeta eta Amaia, eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Txalo. Aurrera egingo dugu orduan, beste bi konbidatu ere baditugu. Regina Ribas, Gasteizko Udaleko Ekonomia Sustapena, Enplegua, Merkataritza eta Turismo Saileko enplegu teknikaria, eta Erlantza Jur, Praktiken Prestakuntza Dualaren eta Enplegagarritasunaren arloko zuzendaria EHUn. Hemen ditugu biak. Kaixo.
Bueno, listo, jarraituko dugu. Bueno, Regina, ongi etorri aurten ere, ezta? Topaketa honetara, esan dugu Gasteizko Udaleko Ekonomia Sustapen Enplegu Merkataritza Turismo Saileko enplegu teknikaria zarela. Luzea. Bai, orientatzailea, hori da. Batez ere, lan bila doazen horiei laguntzen diezu, ezta? Orientazio horretan. Hori da. Ez eguzu, zeintzuk dira gaur egun gazteen kezka ohikoenak eta zer erantzuten diezu? Bueno, lehenik esan behar dut, gazte gutxi. Bai? Etortzen zaizkigu. Bai, ez dakit entzuten da, orain? Bale. Hori, gazte gutxi etortzen zaizkigu. Ez dakit ezagutzen ez gaituztelako, edo pentsatzen dutelako laguntzea hori ez delako beharrezkoa, edo ez daki zein den arrazoia. Baina, etortzen direnak, normalean etortzen dira gehienak, galdetzeko programa, hori laneratzeko programai buruz. Normalean erakunde publikoetan badaude programa berezi batzuk, enplegu planak edo laguntzak edo, eta horri buruz galdetzeko etortzen dira. Eta badaude batzuk, gutxi, bai etortzen dira galdetzen ea zer egin alduten, hori ikasketak ja amaituta, lan mundura hori bazartzeko eta prozesu horretan nahiko galduta daude, eta laguntza hori jasotzeko. Bai. Eta gaztiek badakite zer egin behar duten lana bilatzeko edo nola laguntzen diezu? Normalean ikusten duguna da agian bai entzun dutela baliabide batzuk daudela, bai lanatariak ezagutzen dituzte, Lansarean, Infojobs, LinkedIn entzun dute handik dagoela, bai, ezagutzen dute, baina ez dakite mamia ateratzea. Ez dakite modu eraginkor batean erabiltzea. Hori, normalean, hori da arazoa. Eta askotan topatzen dugu, bai, kurrikuluma egin dute, askotan, guraso lehen hitz egin genuen, ezta? Askotan topatzen duguan gurasoek laguntzen diete prozesu honetan, eta kurrikulumak bai egiteko, orduan topatzen duguna da, kurrikulum horiek ez daudela moldatuta gaur egungo egoerara, ze asko aldatu da lan mundua, eta asko aldatzen ari da. Orduan, hori nabaritzen dugu. Adibidez, zer ezberdintasun esango zenuke lehengo kurrikulumetatik orainera? Azteko formatua. Gaurko kurrikulumak ez dauka zer ikusirik, duela, ez dizut esango, duela 15 urteko kurrikulumekin, baizik eta duela 5 urteko kurrikulumekin ez dauka zer ikusirik. Gaur egungo, bueno, eta horretan bai aldaketak daude. Orain gainera adimena artifizialekin bai kontuan hartu behar dugu kurrikulum bat egiteko. Eta badaude gako batzuk kontuan hartu behar direnak adimen artifiziala ondo irakurtzeko. Ez da, orduan, horretan bai kontuan hartu behar dugu. Baina gero, oso importantea da, eta antzetak esan du, ezinbestekoa da geure burua ezagutzea, lana bilatzeko. Jakiteko zeintzuk diren gure, batez ere, gure puntu gogorrak, bai? Ze horiek izan behar dira gure kurrikulumak,
kurrikulumean jarri behar ditugu. Eta pentsatu behar dugu nola jarri, ez bakarrik jarri, sino baizik eta pentsatu nola enpresak ondo irakurriko du, bai? Azkenean, lana bilatzeko oso importantea da, enpresen kokapenean jartzea. Eta pentsatzea, haiek zer behar duten, nola irakurriko duten, ze holan nik errazago jarriko dut kurrikulumean haiek irakurtzeko. Eta lehen ez zen horrela, ez ziren horrelakoak gauzak. Zuek, zuen bulegoan, zein baliabide eskaintzen dizkiezue gazteei edo lan bila doan edo zeini? Guk ez dizkiegu baliabideak eskatzen. Ze guk egiten duguna da, haiei laguntzea, baliabide horiek balorean jartzera, edo batzutan balore horiek topatzera, ze batzutan ez dakite non daude. Eta ze baliabide dira garrantzitsuak lan mundura topatzeko, horiek asko daude, ezta? Baliabide asko daude, esan dizut lehen lanatariak, Lansarean, Infojobs, Jobantalent, LinkedIn, baina niri importanteena da horiek ezagutzeaz gain ondo erabiltzea. Jakitea nola funtzionatzen diren. Ze nik erraminta bat badaukat, martillo bat badaukat, baina ez badakit nola egin behar dudan klaboa klabatzeko, ez dut, ez egingo, honekin gauza bera. Infojobs daukat edo Lansarean sartzen naz. Baina ez badakit nola funtzionatzen da barrutik. Nola aukeratzen diren kurrikulumak, nola egiten dira kribak. Ez dut ezer egingo. Normalean ez dut ezer lortuko edo gutxi. Orduan, baliabide ezagutzeaz gain, askoz importanteago da jakitea nola erabiltzea. Erlantzere hemen zaude, adi entzuten, ezta? Praktiken prestakuntza dualaren eta enplegagarritasunen arloko zuzendaria zara EHUn. Azalduko zu pixka bat zure lana zein den, eta gero bioi egingo dizkizuet beste galdera batzuk, eta publikotik ere galderaren bali baduzue, erantzuna zai, ze lan egiten duzuzuk? Nahian aurkezpen bat egin didazu, baina nire hasiera batean irakaslea naiz Euskal Herriko Unibertsitatean, eta orduan saiatuko naiz irakasle paperetik kontatzen zuzendaritza horretan egiten diren gauzak. Egiten ditugunak, baina ditugu lan talde bat geralako, ezta? Batetik 3 arlo ikutu dituzu, eta ez da kasualidadea 3 arloak ere ordena horretan jartzea, ezta? Lehendabizikoa da praktikena. Nik uste zenbait gradutan, batez ere hemen zaudeten batzuk, ezta? Aukera izan zenuten praktikak egiteko, bai borondatez, bai ikasketa planean jasota daudelako, eta lehendabiziko aukera enpresa mundura gerturatzeko. Eta enpresa mundura gerturatze hori, beti ere formakuntza plan baten baitan, kartak gurutzatzeko modu bada, haiek zuek ezagutu zaitzaten, zuek ere enpresa pixka bat enpresa mundua zer den ulertu ezazuen. Orduan, lehendabiziko fase horretan ikasketak darraiten bitartean aukera daukozue, gerturatzeko enpresara. Beste kontu bat da agian aipatu dezuna prestakuntza dualarena, ezta? Duala hitza, doblea, duplo, erabilitzako sinonimo pila bat, baina ari gara hizketan enpresan lana egiteaz gain ikasketak ere aurrera eramateaz. Beraz, formatu aldatzen digoa, ez da soilik praktikak egitea, ez da enkargu konkretu bat, ez da formakuntza hutsa soile, baizik eta da lan egitea enpresan eta unibertsitatean ikasketekin jarraitzea. Horretakarren, alegin eta behar guztiekin, ez da. Eta ja, 3. fasea litzatekeena da, agian gradua amaitzear edo amaituta dauden persona horiek beste jauzi bat ematea, eta da enplegagarritasunaren arloa, ez da.
agian hori izan liteke gaurko saioarekin ertxiki lotuta dagoena, enplegagarritasuna bera, baina ikusten duzuen bezala aurreko beste biek ere lotura dute, eta eskuti dijoaz. Orduan gu saiatzen garana da, batetik da, 3 arlo horiei jaten ematen, bai praktikan arloari baita prestakuntza duelari eta batez ere enplegagarritasunari, eta hortarako, ditugu diot, Euskal Herriko Unibertsitatea mailan, baliabide ezberdinak eta hogeitako bat, eta zerbait azpimarratzearen agian izan liteke enplegu guneak ditugu. Kampus bakoitzean badago enplegu gune bat, baude enplegu teknikariak, eta hemen aztertzen ari garen gai hauek eurek aditua dira, profesionala dira, eta orientazio hori ematen diete ikasle edo titulatu berri diren pertsona horiei, ez da. Beraz, orokorrean esan da, nizot arlo horiek guztien inguruan, babes bat ematea eta akonpainamentu bat ematea gure zerbitzutik. Zeintzuk izaten dira enplegu gune horietara doazenean gazteek dituzten kezka ohikoenak edo ze galderarekin joaten dira? Lehendabizikoa da, agian enplegu gune horietara enakartzea, ez da? Nik uste hori da daukagun erronketako bat gaurko adibidea bera, ez da, badaude hemen pertsona batzuk etorri izate, eta horrek zerbait esan nahi du, ez da, zuengan, interes bat badaukazue, hainbat arrorengan, eta etorri izate gauza bera enplegunen zerbitzua hor dago, guk horren difusio egiten dugu, baina zenbaitetan, bueltak ematen dizkigu. Zergatik agian, ez zote den behar beste jende etortzen, ez da? Arrazoi bat izan diteke den ondo dolako, ondo, beste bat izan diteke agian den argi dagoelako, primeran, baina nik uste zenbaitetan dela kezkagatik edo beldurra esango nuke agian, ez da? Hau da, joten bana izen enplegune batera, aurrean dagoen pertsona horrek galderak egingo dizkit, nire burua ezagutu beharko dut, ez da? Eta agian nire burua ezagutzerakoan, onartu beharko dut, bat judala gabezia batzuk. Ikasketan atletik oso ondo, begira, matrikula ditut eta oso ondo dijoak gradua, baina agian enpresa arloan sartzerako uste dut utxune batzuk izan ditzak dela. Orduan, gerturatzen diren lehendabizikoa da pixka bat aterrizaje hori, ez da? Aterrizaje eta gero, begitzea lehendabiziko zirriborroak kurrikuluma izan daiteken. Amintzorren beste dokumentua bera. Gehiago da, zuk ze kontatu nahiko zenueken 3. pertsona bati, erakunde bati, zure inguruan, zure ibilbidearen inguruan. Eta gero saiatzen gera baita ere, empatizatzen, ez da? Berak buruan ditun ideia horiek bideratzen, nolabait. Zerbaitetan zalantza izaten da, eski ez dakiz zer egin. Gradu ikasiet, amaitzear nago, eta nago hasieran bezalaxe. Esan dezakete, gradu ikasiet, eta ez zait gustatu. Eta ez lan egin nahi honetan, orduan, zein berdet, pentsatzea gara ze dilema dira, ez da? Eta beste bat izan diteke, gradu ikasiet, eta jauzi egin nahi dut, baina jauzi altu horietako bat, orduan nondi jo beharko nuke. Orduan, segur eta zein den abia puntu hori, saietzen gera, modu patxarratxuago batean, edo bestela akonpainamentu intensoago egiten, ez da? Eta akonpainamentu izan daiteke aurrez aurreko saioetan, orientatzaileekin, izan daiteke baita ere zenbait elkarrizketa tara gonbidatzea pertsona biek, edo enpresa batzuen gana gerturatzea, izan daiteke baita ere ekitaldiagian publikotara eramatea, elkara ezagutu garaztea. Beraz, guk halako zalantza guztiei saiatzen gara ematen pista batzuk, ez da? Gure lana ez da matxin horiek egitea. Gure lana ez da zuk hau dakazu eta hau emango izugu, eta kitxo, baizik eta da jarriko izkizu eskura tresna batzuk, tresna horien nola funtzionatzen duten parte batean kontatuko dizugu, beste azuk esperimentatu beharko duzu, eta gogoarin badaukazu, bagizu salto. Eta orduan, bagian, batzuk enplegu konkretu batera iritsiko dira, eta beste batzuk gutxienez esperientzia horretan zerbait ikasi dute. Eta agian norbaiti baleko diargitzeko, beste zerbait ikasi behar duela, edo jarraitu behar duela, lehen aipatzen zena ez da, birziklatzen eta beste ikasketa batzuekin aurrera egiten. Ze, bere afizioa, ofizioa bihurtzeko beste zerbait falta zaio. Orduan, gulan hau da pixka bat erraminta jartzea eta argi egitea bide horretan. Biok daukazue, ez da, igual enpresekin eta harremana, ez zer eskatzen duten gaur egungo langile berri hoiei, zer esango zenuke, Antxetak lehen aipatu ditu batzuk, ez da, ez dakite baten nabarmenduko zenuketen, beste zerbait eskatzen dute, zer esango zenukete? Uste badiazu hemen familia giroan gaude, ez da, gaude, etxeko giroan, kontatuko dizuet anedota bat, eta anedota honek balio digu pixka bat enpresetan ere zertatzen ari den kontatzeko. Lankide bat, garbitzaile bat, Juli, eta Juli euskaltegian euskara ikasten dabil momentu honetan, eta tokatu zaie pasadan astean atxotitzak, esaera zarrak, refranak, ikastea, eta nonbait irakasleak esango zien, ikasteko moduriko beharrena da, praktikan ipintzea. Badakizue, hor badago esaera zar bat, nola da, ez dina, ekinez egina, eta hori praktikan ipintzea. Eta orduan garbitzailea Juli, egunero goizero, etortzen da ate joka, eta kaso egiten dit, euskeraz, eta orduan, pasadan asteaz geroztik, egunero goizean, pentsatu egoera, bulegoan egon, eta
eta esaera zahar bat botatzen dizu. Claro, esaera zaharrak badauka bere efektua kontestuan barruan, ezta? Bere testu inguruan. Zu bulegoan bazaude hainbat gaietan eta batean botatzen dizu. Batzuk apuntatu ditutu bai momentu batean eta saiatuko naiz hauek uztartzen gero esan nahi zuenarekin, ezta? Eta batean, demagune, astelehen goizean, aste santuko porren bueltan esaten dizu. Egona dilo eta jango dek me. Bueno, aztertu ezkero, esara interesgarria da, egona dilo eta jango duk me. Hau da, ez baduzu beste zer egiten, eserite egotearekin ez duzu zer lortuko, ezta. Claro, hau, enpresa arlora eramango bagenu, bai da aplikagarria, ezta. Enpresa zerri begira daude. Bueno, daude, txispa daukan persona bati begira, txispa hori begitan nabaritzen da segituan, bai. Ez eserita egotea, ez baizik eta mugitzen da norbait, aurretik gauzak egin dituen horiek kontatzeko gaitasuna daukana. Beraz, Julik neurri handi batean arrazoi du esaera honekin, ez da? Mugitu, probatu, eta gainera, astelenean hori botatzen dizue, baina aste artean bigarren esaldia botatzen dizue. Eta hauek benetakoa dira, berak esandakoa dira. Aste artean zaudete, oraindik ere asteburuko erresaka horrekin, eta esaten dizu bigarrengoan. Aurreak erakusten du atzea nola dantzatu. Aurreak erakusten du atzea nola dantzatu. Ez da dizutako inor badan dantzaria, baina Juli bada, eta hau esaten dizu. Eta orduan, lotzen duzu berriz ere honekin, ez da? Eta da, aurreak, hau da, lehendik egin duzun, guzti aurreak, zure esperientziak, nire soilik ikasketa akademikona, baizik eta egin dituzuen gauzak, elkarte bateko parte izan naiz, voluntario izan naiz irakasle, izan naiz monitore, izan naiz aventurero, horre guztiak erakusten dizu gero, bai? Nola egin urrengo pausoak, ez da? Beraz, aurrekoak erakusten dizu gero nola dantzatu, nola egin urrengo pausoak. Beraz, beste ikasbide bat gehiago. Enpresek ere zer bilatzen dute, ez soilik kurrikulumari berari, baizik eta aurretik egin dituzuen gauza horietan, zer dako ez duen kontatzeko, aportatzeko, ez da? Nik uste eta Reginak ere pentsatzeta hortik ongo dela, badaude hainbat gauza aman komunean eta habitako bada, bizitzaren esperientzia bera dela kontuen hartzen dana, bai? Esperientzia horretan daude lan esperientziak, daude ikasketen esperientziak, nola ez? Baina beste batzuk ere. Orduan, nik uste enpresak horri behira badaudela, bai? Eta azkenekoa, hau, 3. esaldia botazian eta esan nion ez zala zuzena, bai? Ea asmatzen ez duen zergatik den, eta da mundua musu zapi bada, esan zian. Gazteleraz, itzulpena badakizu ezin dan, nik esan nion, euskaraz ez dut uste itzulpen hori zuzena egitea dagonik, mundua musu zapi bada, baina segitu ulertu nion zesan nahi zuen, ez da? Eta hau, ere gurean badago. Lehen aipatu du, Amaiak aipatu du momentu batean gaudela, herri txiki batean, erlatiboki txiki batean, eta elkar ezagutzen gera. Eta bestela oso erraz daukagu elkar ezagutzeko baita ere. Hori, aukera bada. Hori baliatu dezakegu, eta enpresen arloan ere baita ere. Hau da, hain txikiak izanik, baliatu behar deguna da, konfiantza hori sustatzeko. Eta txikitasun horretan, balore gehiago da, gertuko izatea, bertako izatea, euskaraz aritzea, eta euskaraz bizitzea eta lan egitea. Orduan, ikusten duzuen bezala, Julik, ez dago hemen, baina berak emateizkigu olako pista batzuk, ez da. Nik hoxe gomenatuko nizuek 3 arlo hauetan, batetik gauzak egitea eta hori kontatzeko nahi izatea, bril hori ikutzea begitan, bestetik, nolabait, bertako zerbaiti garrantzi ematea lehen aipatu dugu, euskaraz badakit, esango ez da euskaraz dakidanik, ez da, hori aipatu behar da, azpimarratu behar da, eta azkeneko baita ere oso txiki gerala, eta beraz, elkar ezagutzeko aukera asko ditugula. Eskerrik asko Orlantz eta eskerrik asko Juliri. Urrengorako egoan, gonbidatu beharko dugu. Zuk, Regina, zer gaineratuko zenuke? Gutxi gora bera ia guztia esan da dago, baina nik nire ustez oso importantea da bebai eta enpresek eskertzen dute pentsamendu irekia edukitzea. Ze normalean, ikasketak amaitzean, jaten gara pizkat, nik hau ikasi dut, eta honetan lan egin nahi dut, eta bakarrik bide bat dago, ez da? Baina ez da holan, bizitza asko zabalagoa da, eta enpresa munduan, gainera eske gaur egun, egun bakoitzean gauza berri bat daukago, ez da? Eta oso aldakorra da, eta horretarako prestatuta egon behar gara. Eta prestatuta egon behar gara gaur gauza bat egiteko, baina bihar beste gauza bat ikasteko. Eta
Normalean, Amaiak aipatu du bai, ezta? Bera ikastaro asko egin ditu eta egonda ikasten gauza berriak, baina eske hori da gaur egun egin behar dena edo zein lanetan. Eta, haiek esan dut, ezta, haien trajektoria oso desberdina izan da, nirea bebai, ni hasi nintzen, nerabekin lan egiten pisu batean, babes pisu batean. Eta orain udalean dago. Eske gaur egun hau da normalena. Lan trajektoria bat oso moldagarria edukitzea, eta hori enpresentzat oso baliagarria da. Malgurtasuna hori edukitzea eta pentsamendu irekiera hori pres egoteko, eta gero beste gauza bat da jarrera, disposizioa. Hori, lan egiteko gogoak edo ez dakit oso ondo nola saldu. Guri bulegora etortzen zaizkigunok, gehienok, bai, nik prest nago, gogo handiak dauzkat, eta nola bilatzen duzu lana? Ordenagailuaren parean, eta holan apuntatzen lan eskaintzetan, eta listo, ez duz ezer gehiagorik egiten. Eta ez didate deitzen, normal, eske prest bazaude lan egiteko gauza gehiago egin behar dituzu. Eta prestakuntza hori holan erakusten da, eta holan martxan jartzen da, eta holan lortzen diren gauzak. Antzetak esan zuen, eske gauza asko mankomunean daukagu. Ez bakarrik kurrikulumean jarri zer daukasun edo zure gaitasunak, baizik eta hori erakusten behar dituzu prozesu honetan egunero edo, bai. Lan mundua oso zabala da, eta igual atzeraka ematen du, ez? Hasierako momentu horretan ez da erraza izango, ez? Norabait joatea edo nondik hasi edo, ez? Claro, baina egia da, hori, pizkat beldurgarria da, ez da? Pentsatzea oso zabala dela, eta baina naiz eta topatu leku bat sartzeko, leku txiki bat sartzeko, pentsamendu ireki hori eduki behar dugula, jakiteko gero hori alda dezakela. Ez pentsatzea bakarrik leku bat dagoela. Leku bat dagoela, eta nik saiatuko nazandik, baina, gehiago bebai, badaude edo gehiago aztertu aldut behintzat. Ze askotan gertatzen dena da, eske geratzen naz bakarrik leku honetan, eta ez daukat kontuan leku gehiago daudela. Orduan aukera asko galtzen ditut. Eta importantea da bebai, niretzat aukera asko edukitzea, ez da? Aukera gehiago edukitzeko. Beste zerbait ditu nahi duzu, Berlantz? Nik abian pixka bat ikuspegi kritiko batetik, ez da, zertzearen badakigu, espaldi honetan asko hitz egiten da gai hauetaz, eta esaten da, kandidata hautagai batek izan beharko lituzken ezaugarriak dira, eta ezberdintzen da baina literatura horrelaxe, ez da, jardak, hau da, ezagutzak, teoriak, arrazoiekin zer ikusi dukan guztia, eta izan beharko lituzke beste gaitasun batzuk, askoz ere softagoak, lehunagoak, bigunagoak diranak ez datorren barruan sartzen dira, epatu deguna, egokitzeko erraztasuna, reaktibotasuna, komunikatzeko gaitasuna, ulertzen ez duzten dian soft horiek guztiak, ez da. Eta hori esan, eta hortxe amaitzen da, dirudi, ez da bai da. Baina gero ez dugu pentsatzen horiek lantzen joateko bideak zen izan beharko luketen, ez da. Alegia esan nahi dizuet, zirunek Amaiak ingo balu datu azterketa bat, lansarean sistemaren barruan dauden kurrikulum guztietan jendeak jartzen dituen bere ezaugarri horietan, autonomia, talde lanean aritzeko gaitasuna, sormena, azalduko deke zenbait hitz klabe, ziur nago errepikatuko denak behin eta berriz, eta gainera patroi batekin. Bale, oso ondo. Gero,
Hoiek benetan horrela diran edo ez frogatzeko, bizitza berak edo lan esperientzia berak esango du, ezta? Pertsona arteko harremana berak esango du. Oain, norbait benetan kritiko balin bada bere buruarekiko, eta bultatzen naiz bere burua ezagutzen saiatu nahiko balu, bagian ikusi beharko luke horiek lantzeko soilik ez duela balio ikastaro bat hartu deskargatuta bializ ikusteak, horrekin ez da lantzen kompetentzia bat. Kompetentzia bat lantzen da, bestea beste, haurtzaroan, nerabezaroan, aipatu dugu, voluntario izan da, elkarteetan, gauzak eginda. Ekintzaile izatea ez da soilik negozio bat sortzea, hori ere bada, baina hori da deribadatutako bat. Ekintzaile izan daiteke baita ere, talde bat sortzea, edo zineklub bat sortzea, edo ulertzen diazue, eta horrekin guztiekin ere kompetentzia lantzen doaz. Eta komunikazio gaitasunak beste horren beste, lantzen dira noski. Hizkuntza eskola batean, landu daitezke gradu batean zehar, baina komunikazio gaitasuna landu daitezke beste edozein ambitotan, ez da? Eta estremo guztietara joan gaitezke. Horrenik, esan nahiko nukena da, zenbaitetan errazegi esaten ditugu zein kompetentzia diran idealak, denoi gustatzen zaizkigu, baina oso konotazio positiboa daukate gehienek, baina ez dugu esaten horiek lantzeko zein diran utsuneak da bagune horiek, ez da? Bagian foko jarri beharko nuke momentu horiei balio ematen esaten begira. Hemen landu ditzakegu bestea ezagorri hauek, gozen horri tartea ematera. Eta gero, urteak aurrera joan ala, ikusiko dugu norberak, hemen egin hau, esperientzia hau, eta honi esker, ditut kompetentzia hauek. Eta hau ez da txuri eta beltz badaukat, ez daukat, da agian gris, agian banago hemen, maila honetan, pixka bat igo dezaket, edo ez daukat interesik, dena da relatiboa, ez da. Orduan, nik hori esango nuke jasotzen ditugune, normalean guk ere kurrikulumak aztertzen ditugu, eta kuriosiez begira bat emandakoan beti ikusten duzu patroi batzu jarraitzen dira. Baina enpresak ez da horri begira, ikasi dute hori paperak den agontatzen dula. Gero hitz egindakoan eta galdetu berrean nortzera, galdetzen badizu elkarrizketa batean, nolakoa zera, seguramente erantzun hori ez daukago prestatua, edo gehiago kostatzen zaigu. Orduan, ni uste bigarren hortatik joan behar degula. Kontatzerakoan, nolakoa naiz, nolakoa gauzak egiten ditut, nola egiten ditut. Eta seguramente hor, enpresa gai izango da ikusteko, ea zenbaterainoko kreatibidadea sormena daukazuen, autonomoak izan zaten. Ulertzen dizu pixka nola gozen da, buelta bat ematea gauza berari, baina daukaguna kontuan izan da. Orduan, nik hori hoxe azpimarratuko nuke. Bai, barkatu. Nik adibidez egiten diete proposamen bat, da, kurrikulumean jarri dituzun gaitasunak edo martxan jarri lan bilaketan. Komunikazionekoa bazara, esaten duzu komunikazionekoa bazara, nola azaldu alduzu hori lan bilaketan. Deitu, e-mail bat bidali, estrukturatu ondo, nola komunikatzen duzu zure balioa, han erakusten duzu benetan, holan zara. Eta konprobatuta daukat, martxan jartzen badituzu zure gaitasunak lan bilaketan, arrastak handiago behintzat daukazu. Eta modu bat da, bai, bizitzaren zehar egia da, badaude momentu desberdinetan non erakusten ditugu edo, baina lan bilaketan berez, bai, eta egin behar da. Osea, hori demostrata dago. Besterik galderarik ez badago, hemen jautziko dugu topaketa. Eta galderaren badagon, ez? Bueno, mila esker Erlantz, Regina, eta aurrengoan ere elkarri ikusten dugun, edo beste topaketaren baten elkarri ikusten dugun. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta guztioi, eskerrik asko hemen izateagatik, streaming bidez jarraitzen zaudeten ere eskerrik asko. Bai Euskadi Elkartearen YouTube kanalean izango duzue saio osoa ikusgai. Beraz, nahi baduzue zabaldu zuen ezagunen artean, lana bilatu nahi dutenen artean, edo nahi duzuen nari bidaltzeko moduan, hortxe izango duzue. Eskerrik asko danai.